Mondragon Unibertsitateko Goierriko kampusak 10 urte betetzen ditu aurten. Sekula ez gara hemen egon, beraz, goazen ezagutzera. Urtero, 61 ikasle berri jasotzen ditu Goierriko kampusak, eta 10 urte hauetan 700 ikasle pasa dira bertatik. Horietatik, gehienek ingenieritza mekanikoko ikasketak egin dituzte. Hasieran ingenieritza tekniko mekanikoki eta pixkanaka oin arte, bai? Oain 10 urte bete ditugun arte. Zer ikasten duzue? Ingenieritza mekanikoan. Hori bai, ni bai ingenieritza mekanikoan ez ikasten bai. Batez ere ingenieritza mekanikoa daukagu, 4 urtetan, baino lehenengo urtean bai eskaini izan dela, bai diseinu, antolakuntza eta gero bigarren mailatik aurrea daukaguna da mekanika arloa. Burun daukagun zerbait da, grado egiten duen ikasle horiek, bai, aukera ematea, beraien ikasketak hemen segitzeko. Bizigan garai hauetan, zail ikusten da, ez etorkizuna, eta horren ikusi beharko formakuntzakin jarraitu hemen, master bat iten edo bestela beste noaiten zein edo kanpoa jun lanea edo ikusi beharko bat zein. Lanen hasi, espero dut egotea lana. Goierriko kampusaren sorreratik, funtsezko eragilea izan da esparruko garapen ekonomikoan. Betitik egon da, olako behar bat, olako sensibilitate bat, hemen ingenieritza eskola bat, ingenieritzako ikasketa batzuk edukitzeko. Aurretik geneuken ikasketa aukera zien ziklo formatiboa, batxilergoan, eta nahi genuen goi mailako ikasketa batzuk edukitzea. Arrasenteko eskolakin kontaktun jarrin, eta lortu genuen azten MU-ko beste fakultate bat, eukitzea Goierrin hemen bertan. 2009an Goierri Berrikuntza Gunea inauguratu zen. Goierri Berrikuntza Gunea azken finean esan daikeula, bateratzen ditula, bai enpresak, bai hezkuntza, eskola bezala, eta bai ikerketa zentro. Daukeu, bai lanbide eskola, bai MU Goierriko kampuse. Ikerkuntza lanean lortek, zentro teknologikoa da, soldadoran gehien bat espezializauta dauna. Beste daukeu enpresa mundue. Eskualdeko enpresekin duten hurbiltasuna kampusaren egunerokoan ezinbestekoa da. Kampus txiki bagea, daukegun abantaila da gertutasuna daukegula, bai ikaslekin, bai enpresakin, harreman oso zuzenak die. Baita lan mundun sartzea ikasten nahi ganen horri eskaini digu eta gu biok plan hortan gare eta gogorra egiten da, baina guztua gabiltza hor baita. Kampus txiki da, bai, orduan nik uste irakasleekin gertutasune dela oso handie. Irakasle eta ikasleen artekiko gertutasuna eta azkenen baita baloratzen dela. Kampus txiki izatek, igual baliabide aldetik muga gehiago dauzkeu, baina beste alde batetik nik uste gertutasun horrek baita ikaslek ondo baloratzen duela.